Mikel Unzilla, zorionak, gaur podiuma zapaldu duzu Iruña Herriko itzuliko lehenengo etapan, eta lehenengo euskalduna eta nafarra izan zera gaurko etapan. Zorionak, benetan etapa zaila izan da, luzea, zuentzat ere, egun benetan gogorra eta ezea protagonista izan da. Bai, etapa oso gogorra izan da, aizarengatik, eta hogeita hamar kilometroan fangara lau, eta bai, aizarekin oso gorra egin da, eta gero talde bat tiratzen jarri da atzetik, eta gero hemen Aranguren saiatu dut, eta fangara 8, baino 5 kilometro falta zirenean, pilatu digute, harrapatu digute, eta hemen esprintean bigarren. Esprinta eroa izan da, zaila zen teknikoa, hiribarnean, eta eroriko asko egon dira, saihestu dituzu, beraz konten, ez? Bai, sprint oso luzea izan da, eta Aimartadeo erori da, eta pena bat da, eta ikusiko dugu nola dagoen, eta saiatuko gara Iruñeko itzulia irabaztea. Zorionak eta sorte ondorengo etapetarako.